Asteazkena, zigor, iturrita, asteazkena Euskal Herria. Batzundako, astean erdixa, bukaera, hasiera, hori, ba, bueno. Erdia. Erdian da. Erdian da. Netako hasieran. Aste bukara jai daugaten entzako, beste entzako. Netako hasiera da, aste burua da bukaera. Eta gaurko asteazkenean, ekartzen dut zuegu, bierrez da oso goxo. Nire partez, pasta, arrain frigituarekin. Atzo bezala ingo dugu, arraia eta aragia daukagu gaur ere. Lehengo aragia eta gero, lehengo arraia eta gero aragia. Atzo bezala, berdin gaude gaur. Ez daukotzen zuk, oso ondo, baina nik pentsa dut bi sarrera izan daikela, ez? Zuria hogitarteko bada eta nire da pasta platero bat. Ostra, nire hogitarteko sarrera moduan eta bigarren moduan zer horrekin. Horrekin beste zerbait jaten baduzu, akabo. Bueno, plater nagusia. Hori da. Eta, baitu, nire kombinazioa, ez da holan gauza bat ohikoa, ze pasta da eta gero arrain frigituakin zerbitzatzen da, holan saltza batekin, baina, bueno, ikusiko guia zelan geratzen da. Kontako zute errezeta. Eman. Lehengo arrautzak saltza minakin nahasiko ditugu. Arraina, gatza, pipero eltza eta limoi birrindurekin ondu eta gero irinetik arrautzetik eta ogi birrindutik pasako dugu. Frigitu eta gorde. Bitartean pasta egosiko dugu, eta gero arraina frigitutako sartaginean ardo txurixa bota, kaparrak gehitxu, zapaldu eta 2 minutuan kosinatu. Bota limoi erditxan zukua eta gurina, eta hori urtzen danean perrexil txikitua edo martorria. Azkenik pasta gehitxu, nahasi eta arrainakin batera kosinatu. Beraz, batek esaten dauen bezala, hasiko algea. Venga, eman. Leio, oin pentsatzen hau naiz. Errezeta esaten nahi zein bitartean guk hemen zenbat aldiz aipatzen du, ez? Kaparrak espadeki zuen un erabili, ez da izer, tontoka guk errezeta batzu sartzen dituguela kaparrekin. Sartzen ditugu batzu. Potia bukatu dut behitzat. Hori da, eta orduan, irten bilea ematen digu. Bai, badoia. Orduan, ez daukazu aitzakirik, ez esan kaparrekin, ez dala... Ez da prestatu da. Ni gaur pasta egitekin posin atorze. Egia da, moda hauekin dauena dana proteina eta danak hidratoen kontra burrukan dauden ontan, ni erabat oso hidrato salea naiz. Gustatzen zaizkialako. Danetik jaten dute, eta nik uste dut orekatu jaten dudala, baina gaur egun emoten du, debekatuta gomarzala pasta jarritze, etiketa beltz bat jandute, jarri diote, pastari arrozari berri zaite, ogiari, eta hau, kaka, pozoia da. Bai, eta ez da bape. Hau da, gero gainera, hidratoak bia itxuzu energia aurkitzeko. Hau da, zure gorputza, gasolina emoteko, hidratua bi itxuzu edo kirola itxeko. Egunerokotasunerako, naiz eta ezin kirola, gasolina behar du. Bai, nahi dut esan, kirola itxen dozunean, hor proteinak inda hori biltzen dien jendea, hor kirola tartian, eta jo, azkenean, hidratuak biharrezkoa diela eta pasta hau ondo etorriko jatzuela. Hementxe, arraina frigitu ingo dutenez, eingot betin bezala, arrautza, irina, arrautza eta ogi birrindua. Baina arrautzian jarriotzat, bakitzu, holako... Pikante pixat. Saltza pikante. Holako gaiztakerixa bat, eta pikante apurtxo bat. Beti bezala, nik ogi birrindutik normalean arrautza eta irinetik pasatzen dut. Ogi birrinduanik arraiari, bakarrik sartzen dio berdelari. Eta bakarrik izaten da ogi birrindutik. Baina beste, ez dut ezagolan arrairik, ogi birrindua botatzen dian ez diot ezerri botatzen. Ogi birrindua nire mamak itxaitxu itxaso jarrak. Bai, ogi birrindutik pasata? Ogi birrindutik eta... Abaitu, nik sekula ez dojan nola. Eta oso goxua. Nik irinetik bakarrik pasauta. Horre, itxaso jarra irinetik, arrautz estatuta, hau da, irina eta arrautzatik bakaia freskua, lehatza, kokotxak, gauza pilat. Musigorentxe. Baina, bestela... Ia ikasioten lehen gugunean emozitasun klasia. Baina, ensaiatu duzu etxean? Ez dut ensaiau. Orduan. Hemen, txorienen ensaiau dut. Ez. Eskurantza inoiz ez, eskutik arantza. Beti aldamenekoa, zure aldamenean daun petardoa, hori moztu behar duzu. Berrizea, saldu ikostazu. Hemen sartu, hor sartu, pixkat moztu, azala ebatzeko moduan, eta azala ebatzen... Eta gutxi, gitxi gora gara. Eta azala zetako kentzen dugu. Zan bakarrik demostrazio bat ditxeko ikasi dutela, baina... Baina ez dau faltan, Baina ez desan, nik azala enioke kenduko. Besti ez dut zaukenduko. Zan bakarrik olako tontak erixat. Hemendik arantza.
Zorroztu beti aurrekoa erretzeko. Fregitu behar dugunean zerbait zartaira botatzen dugunean, ez dugu onantza bota behar da olio ona. Beti bota behar du, arantza, maia zigintzeko, baina ez, segia da hor, jente guzti duzu, eta olioa bero, eta, karo, beldurra ematen du beruak, eta jenteak, eta soltatu egiten du, eta horre, salto egiten du. Aldala beti, hemen apoiatu, eta arantza bota behar da, beti kanpoa aldera, eta labanarekin bebai, berdina. Labana aldala, norbera arantza, ez da, erabiltzen ez, beti, kanporantza moztuteko ondoko petardoa isiltzen ez bada. Horri, moztu jozu, ez dutzu moztuko. Bueno, ikasitxa, azala edo azalbarik, arrainai gatza. Bai. Piper beltza bebai botakotzau, eta gero botakotzau bebai limoian birrindura, limoian azala. Vale. Olaxe aputxo bat gainetik. Beraz, hau izango da, arraina, beti moduan, baina pikante puntu batekin, eta holan, zitriko puntu hau bebai. Atzo zitrikoekin bukatu genuen, gaur zitrikoekin jarraitzen dugu, atzo laranja izan genuen, gaur limoia, eta, oi askoarekin, limoia oso ondo geratzen da moduan, arraiarekin zer esanik ez, oraindik dago jende pila bat, ez dakin aldea arraina limoi gabe jatea. Eta ni banaiz limoi zalea, nik atzo esan nizuen, eta arraiari txikitan beti botatzen nion, arrautz estatu esanean, gaina egiten nuen, lehenko gauza nire teoria, sardeskarekin zulo batzuk egiten izkion holan, eta ero limoia holan hobeto zurgatzeko arrainak limoia. Eta zerbait balio zuen, baina zuk itzen egin nion, eta... Suposik. Eta gozua. Jarraitu, esan, irinetik... Arrautzetik lehengo eta hogi birrindutik gero. Vale, eta horrek frigitu, ez? Hori da. Patria, edozein arrai, gaur bakaia bekarri duzu, baina... Gaur bakaia hau legatzakin, edozein arrain txurikin, ondo geratzen den gauza bada. Pastarekin jarraitu, ero hidratuetaz, kasuntan guk pasta erabili behar dugunaz. Gero egia da, pastarekin bebada, arrautzak befama txarra izan zuten, da gizentzen zutela, eta hor egia da, arrautza frigituak, oliotan frigitzen baditu. Gero hartu, eta ogiarekin bakarrik jaten baditu, txof, hor kaloriek gehiago sartzen egara. Pastarekin berdina, ez da berdina, pasta bat gozi garbian, da ero baratxuri pixkatekin eta olio pixkatekin salteatuta, ero tomate saltza batekin, hor barazkiak ari garela sartzen, ero bechamel batekin, pestoari olio pila bat sartzen ari gara. Orduan, segun ze saltzarekin laguntzen dugun pasta hori, kaloriak pila bat. Hor, esanguratzuen esan, nik uste dut, eta naiz goratzen jase neurri izan, baina patata egozi bat, ziren, esate bat, ez dakit, 100 kaloria, eta patata frigitu bat, azkenean bikoiztu itzen zan igual. Bikoiztu, ia irukoiztu egiten zan. Esageratu igotzen zan, ez? Eta azkenean osagai berdina dala, bakarrik nun kozinatu duzun hori, ez dala gero saltza bagaitu dizua, gero noski, maionesa, ketchupa gehitzen badiozu, patata frigitu horri, da, hoxe, Imaginau. Eta honekin pastarekin berdina, ez da berdina zein erabiltzen dugu. Gero beldurra ez, hidratu nik, negota bain, esan behar dut, jentea beldur esaten du hidratuak ez baituzu erretzen, gero azukre bihurtzen dira eta koipe bihurtzen dira, azukrea daukate, barkatu, eta ero koipe bihurtzen dira, ez? Hidratu horiek. Beti esaten duguna, matematika kontua da, egia da, janin behar direla, baina erre egin behar dira. Eta hori ez du esan nahi, kirola behar duzuenik. Pixkat ibiltzearekin egunerokotasunean ero kaloriak moldatu itzazue, jaten duzuen neurria moldatu izazue, zuen egunerokotasunera. Geldi etzan dugun osoa, gaixori banao. Etzan dugun osoa... Zu gaixori bat, zauz, baina nik ez baden nahi ditut nire kaloriak erre? Baina egunerokotasunean, Patrik, gu oetik jaikitzarekin, gu arnasa eta bizitzarekin bakarrik kaloriak erretzen ari gara. Ez da, hori, kaloriak erretzen ari zara. Akordatzen az pila bat nire lagun batena, eta nire abia ginenian, beti bera zauen, dietatan da, argaltzeko naixan, da horako kontutan, eta behin olako aldizkari baten, nire abien aldizkarixak basauzen hor lehen, superpop eta olakoak. Ja, honi ez existetan da, gaur egungo nire abia TikTok eta dauki, baina lehen aukitzen ginen olako aldizkarixak. Eta irakurri zauen, kaloria pila bat erretzen zitxula, denda batera joen eta arropa saldatzea, arropa probatzea atzalde baten. Baina hori aldizkari horretan atera inzuten. Hori benetan, aldari zabien, eta nire grazia pila bat izostan, ze bera joaten zen, zapatutan, atzaldetan da, hori solako gazteizeko denda batera, eta gona bat, gero bestia da, esaten zen, ez azkenean mugimenduak hau, eta zitzaben hori etxian jendiari lana eman beharrean,
Dice, eso zan grasisa pila bat, eta nire amak gero barrezka da. Baina zelan ingo dago berak arropan aldaketa. Eta holako bat trukuak eta jartzen zabien, bueno, sorak edisa. Bai, esan nahi nuena zuk, esan duena, egia da, guk jeikita, bueno, etxean pixkat erratza pasa, oiak egin, lau gauza egin, ez? Hori egin, gero jun ogia erostera, oinez goaz, ez da izan, horrekin guk, bueno, kaloriak erratzen, ez dut esaten kirola inberdunik. Ez da baina, pentsa, gaixori nao, etzan da nao, hanka bat puskatu dut, ezin naiz mugitu, ba orduan, agian, nire janari razioak ero neurriak ezin dira izan ondo nagoenean berdinak. Piskat jeitsi marko dut, ze hor, bueno, kaloria gutxio erretzen ari naiz, bueno, logikatik esaten den zerbait da, ez? Orduan, ba, bueno, ba pastarekin berdina, eta gero, ba, bueno, beti daude pasta integralak aukera badukagu pasta integrala jateko, zuntz gehiago daukatela, mineral gehiago. Ez dira osasuntxua bak, ze jendezko pentsata dago, bitxa integrala osasuntxua da, gehiago azetzen dutzu. Eta ematen ditu beste gauza batzuk ematen dizkizu, agian besteak ez dizun ematen, baina horrek ez du esan nahi 2 kilo jan alditugula, ogi integrala, berdina da. Edo bata osasuntxua nik eta bestia ez. Hemen gure erraina. Ogi birrindua esan integrala? Etzan integrala. No, ordan ez du jango. Eso ez jatera? Ez. Ba, geixo uniretako. Gainera... Hori da jarrera. Hori ez, holan izaten da. Hombre, ez. Gainera... Esan. Hona imangotza hau, huelta, ona atarako, eta eingotz gaurko errezeta nahiko motza da, beraz hartuko bolan denboraz, eta ekarriot 2 errezeta. Hau da, bat, pastakin, eta gero esan otzun, zauela, ba, bueno, nire xorien estan beste laneko, ba, lankide batek, bai, berak jaten zaben beti ogitarteko berdina. Eta zan, oiaskua holan, arrautzetik, irinetik eta ogibirrenetik pasata, bai, eta gero iten zauena, zan, ogi txigorki batekin, eta ziapeakin, ziape gozo batekin, holako, ba, pintxo bat. Eta nik gerorako, ekarriot, hau osten danerako, ogixa, gero txigortu ingo duguna, mentxe ziapea, eta holako zati babe, holan. Ogitarteko bat? Bueno, tostadatxo bat edo, eingo. Ogi txigorki bat. Hau, zuretako eta niretako. Oso ondo. Osten, eta bintxe, hau, horixua, hemen txaprobetxaukot, eta gero sartagina holan berdina erabilikot. Vale. Beraz. Hau, holan truko hori tenduzuna hori zer da? Alfombra azpian, hori, bueno, lehen osoikoa zan, ikustea, ez? Garbitzaileak eta hartu eta erratza pasa eta ero alfombra azpira. Ra, eta... bai? Hori TVoetan eta olakoetan oso tipikoa zan, etxeetan ez dut uste egiten zutenik, baina hori... Brometan. Broma moduan, askotan zan ikuste zan irudi bat hartu eta hartu pasa erratza eta pala espasatu, hor, almoa aspira, oi aspira, holarekin beberdina ino duzu, hartu, ez duzula garbitzera jun nahi, bueno, hartu, buelta ematen dizue, 2 alde dauzka, holak, eta aldira 2 aldea, noski? Ba, hemen txe, arraina, hori, kosina dugun, zartagin berdinean, kendu otzau, ogi birrindua, eta pitxartian botako otzau, ardu txurixa. Oso, no? Bueno, ba, pastarekin esan da, plater bakarra esan. Ontxe pasta aipatu dozula, hemen be botako otzau gatza. Irakiten hasten danean, pasta eta irakiten hasten danean, botako otzau. Vale, kuskusan bezala utzi hor bertan pausatzen, ero nola izango? Hauze egin bida, eta gainera, fabrikatzailean, horrixa hor behitxu, da batzuk ez dut zuet. Dengoen ikusi nahen bat, ezke harritxu inzostan. Igual lehendik egositxa zauen edo erdi egositxa, espageti batzuk 4 minututan itxen zila. Tetzien freskoak, gogorrak. Lehorrak hauetakoak? Ez dakit, igual erdi egosiak zatozen lehendik, edo... Ez dakit, baina harritu inzostan. Zuk berez bakizu espageti horiek sartzen dituzu hemen? Bai. Urrotzetan. Urez estalita. Bai. Eta kozinatu inaldia. Zenba demora tamaina? Orduak, hori hidratatu ingo zan. Egun bat, bi ez dakit, demora ez dakit zehatza, baina zuk, sartzen baduzu pasta hori uretan, makarroi batzuk, uretan sartu, urrotzetan, eta ez badukazu ez zurik, lasai, utzi. Utzi orduak eta orduak eta orduak, eta kozinatu. Nik laguman neukan, eta joan ginen, egun batean, lasterketa batera izan zen, selekzioakin, eta hotela jarri ziguten, eta hori, eta honek zeukalago hori zerbait eskatuko zuela hau ekartzeko gelara jateko, eta ez da izan da. Ekusi zuen eskaintza zitzen gustatzen, esan zuen.
ni prestatuko dut. Eta nola, eta sukaldea zaukan gelak? Ez! Ura berotzeko gailua, katxar hori pitxarra, infusioak eta itxeko, hartu zuen, han ontzi bat zegoen, ez dait, txampan botila gero sartzeko olako ontzi bat zegoen, han ura berotzen junzan, makarroiagan sartu zituen, ura irakiten bota, eta pasi hor, 15 minutuan biguna zeuden. Eta gero hori zer, holan, gero tomate pote bat erosi nuen, hori bota nion da. Zer, hidratoak dira, txarra zegoen, eta esan, hori ez da kontatu aldan. Ez da, baina batzuk hoteletan eta jarte dutzue horrek infusioak itxeko eta holako etiketatxo bat jartzen dutzue ura bakarrik. Ura bakarrik berotzeko? Horrek esan nahi du, jendeak sartu duela hor danetik. Esnia, ez dakiz ez negaina, jakin. Salda o dana dalakoa jarriko zabi. Banik esan da hono nire. Gaur egun, eta enik egia esan, txiloekin da jun izan garenean, inoiz tokatu zegu lasterketa goizeko seietan ero izan, eta nahi izateako saltzea zerbait, saltzen dituzte, goi mendian da ibiltzeko horrelako pakete batzuk, janari liofilizatua, eta horri botatzen diozu, ura irakiten, eta plop, arroza barazkiekin. Makarroiak, hori, oroin izan. Segitxo nahi zen duzula. Ontxe aipatu duzula ura irakiten, badaukau ura irakiten, eta hementxe errespetatuko dugu gure fabrikatzailean denbora. Dala, zema minutu? Ez gara akordatzen, beraz, ikusiko da. Jun probatzen. Hori beti indan bezala, ez da? Hori esaten zaren batzuk, zapaira gota, bestatzen palta. Bitu, nik hori ezautu dut, ezautu dut nean aia Gasteizen ikasten zuen sasoian, unibertsitate sasoian, lagun baten pixura joan, eta sukaldean, espagetiak, egia esan, baseukan olako retro itxura bat, zintzilik. Espagetiak oraindik zintzilik, nik, zure teknika pasta egozita dagoen jakiteko. Soin ez zigor? Esan. Hau, lehenko, hementxe murriztu dugu gure ardo txurixa, ontxe, kaparrak ona, eta botako limoi zukua eta gurina bebai, urtura arte. Hori izango da saltza. Hori izango da saltza, hori da. Bueno, hori izan bere teknika jakiteko pasta egozita zegoen. Nik, errespetagarria, horra uste badu, baina botatzen duzun bakoitzean gero mesedez, hartu holki bat, askatu, Igon, askatu, eta aldala, botazazu aurreko, zukaldea danak azulejua daukate. Azulejua garbitzeko errexago da, ez teiatua baino, ze teiatua margotuta goten da. Bai, parian behitzen bozu, Paria botazu hori, ze gertatu da hemen? Te biotan da bezala. Orduan, horretan, inaldana da, parera bota, eta errezena, mesez, hartu, agoan sartu, pusketa bat, koska egin, eta horrek usiko zuen, bai ero bai, zuen puntuan dauen, ero ez. Batzuk gustatzen gogorra, ez. Ontxe, hori, limoi erdixan zukua edo? Bai. Hola, ni esku erabilikot, irestontzi bezala. Bai, honek eta hementxe asixa geratuko die. Hori, Alberto. Ontxe, zauriren bate daukitzen bozu zenik eskuak bakitzue beti hemen txorien moste ditxu dela. Beraz, holan, zaurixen dako? Ona da, eta, jakintza zuen, limoi zuko erabiliko barrik, eta, bakigu mineral, vitamina eta iturri oso osasuntxua dela, C vitamina ematen digu, horregatik daukagu neguan, borbor, bera balaki guk gizakiak neguan C vitamina behar duela, eta zantzuen, behiu, nik hemen merkatua daukat esplotatzeko. Eta, orduan, erabakizuen bere heldutasun puntua neguan izango zela, limoia, zukaldaritzan pila bat erabiltzen dela, azala, barrukoa, gurina gorputza iteko. Bai, gurina saltzari gorputza itxeko gurtzen danean gehitxukotza maskarpone gazta, eta limoiakin goia zela, azkenean limoia, lehen esan duguna ez, hemen txebota dutzagu, birrinduta, limoia, arrainakin eta asko jaten dana, eta nik noizpaitz kontadotzuet pasta, normalian, Italian, izaten danean aragixakin edo aragi gabi baina tomatiakin da albakakin eta pestoakin adibidez, hor gazta botatzen dutzie, baina arrainekin danean, hau da, putaneska saltza baten, grasi izan botatzen izan da. Baina jendeak esan, putaneska holan deitzen da saltza, eta txurien indugu, jendeak eskua burura ez, horrela deitzen da. Putaneska. Eta orduan, saltza horretan, edo arraina daraman saltza baten, hor normalien limoian birrindura beti eta ogi birrindua bai. Eta oso ondo geratzen da, pistatxoak birrinduta gainean pastari. Benetan. Da, gauza bat... Pasta honen dako ez daukau, baina... Ikutu bat ematen dio,
bai, bitu, lemonen egon nintzen lagun batzuekin, eta kontatzen zian, ez? Galetzen zian, osagaiak eta jartzen dituzunean, da nola iten dituzu, jartzen ditugu aurrean, ez da izan, eta segun ze osagairan, gehiago ero gutxio jarri bada. Nola, gehiago ero gutxio. Bai, guk errezetan agertzen bada, 200 gramo intxaur. Bueno, 250 jarri behar ditugu. 80 gramo olibak. Jarri behar ditugu, 150 gramo olibak. Tofua 80 gramo, 75. Eta horrela, bestela, segun zer den, lantaldekoak txik. Hemen dugu dira, txoritxuak. Bai, txoritxuak, bai. Txorinetxuak. Txoritxuak, bai. Txorizarrak. Hone dira, belea baino. Txoixuak. Txoixuak. Hemen txe, baukau gurtuta, beraz, gehitxuko zau gure maskarpone gazta. Hemen txenik maskarpone gazta aukeratu dut, baina edozein gazta krematxu, hau da, gazta tarta da itxeko erabiltzen dana, edo. Maskarpone gazta beti erabili izan da, hori, tiramisurako, eta ematen dago ez daukala beste erabilpenik, hori beti egoten da, ez eta gainera, ni grazia emote dozta, erosten dozunean supermerkatuetan eta, honek paketian, argazkixa etorten dena maskarponeko paketian, beti izate da tiramisu bat. Bai, eske horrekin nik uste dut, nik maskarponea tiramisuarekin ezagutu, nuen? Bai, nik gazta flanak itxeitxut, hemen txorienen initxun, daukatzu egite ben aieran, initxun honekin, be? Hainbat errezeta inditu, baina danak... Bai. Zeinekin ezagutu denak? Argi dago. Eta gehienak eguneko egun, eta zein da errezetako zoena maskarponekin eratzen dana? Tiramisu. Pasta, hau. Pasta arrain frigituarekin, txorieneko pasta arrainarekin. Zene, ez dakit, ba. Ez duzu probauta ondeokan? Bai, baina tiramisua, bai. Eta ni bakizu, a ver, ni gozozalea. Laizte dekareko zu, ez? Ni honartzen naiz gozozalea naizela. Ez dut irakurrenik txorienera zuke karreko zula tiramisua? Tiramisua ez, inbar dizu dana da, bihar olako ostore tropikal bikain bat. Hau da, ostorea, millorria esaten dana, millorria ingo dugu, ostorea, baina tropikala ingo dugu. Ez da ingo dugu tropikala iteko ingo duguna da, gozogile krema, koko esnearekin. Gero gainean, gero merengea jarriko dugu, merenge horri lima pixka botako dugu. Orduan, horrekin beste tropikoko itxura beste bat emango dugu. Eta merenge horren gainean, gero ostoria berriro, eta marmelada oso ohikoa izaten da, ez? Marmelada ananarekin egingo dugu. Orduan, nidakidan batek, betaurrekoak galtzen baitu egun hortan ere, holan, jungo da, zuzen, zabizu, ez du, utzik egingo. Putz? Ez duzu gura probatzea? Oin, bero da hori, Patri, benetan. Putzein baina? Oso. Murina, holan, nabauko ardu txurixan puntua. Jaltzu gustaten? Oso goxua dago. Erra, benetan, bizi, gozo, limoia nikutuarekin. Oso goxua dau, saltzau, benetan. Goxua pasta, bai, eina eta... Eina ez. Uda! Ia, geratu zai gaina. Indar gehiago bota herrion. Bueno, entxatarako beste zertagina, ogisa txigortuko eta joango gara gure beste tostadatxua iken. Venga, bale. Hau lan pasta bukatzen dan... Bai, hori gutxi falta zai. Ni guztu 2 minutuan indaukagula, baina bueno, itxengo du. Ontxe, esan dakoa, ogisa txigortuko, etxeko lako pintxo bat, ogisa, ziapea, hau da, ziapea bat saltzen da benaia, ez dixakin nahazitxa, baina, etxian, esposa aukitzen, normala dan molbuan, ez, jendeak ziape bat aukiko dau. Ni, ziape oso salia, beraz daukat, hau, aintzinako erara, daukat dijon erara, daukat ez dixakin, daukat estragoiakin daukat. Danak izaten txura? Nik dijongoa bakarri daukat. Bai, ni ziape salia da. Eta hori ingo pintxotxo bat. Vale. Eta gero, da saltza hemen, pasta badago, ona bota, eta hori, eta albakakin olan, albaka pultxo bat moztuko dugu. Oso ondo. Bueno, guretzako, italiarrentzako albaka ezin den falta moduan, bertako sukaldaritzan albaka utzik ezin duen ezein, Euskal Herrian ere persia. Ez da, horre... Nik uste dut, Arginan, Carlosek modan jarri baino lehenago persila beti erabili izan dugula Euskaldunok errezetetan, eta hainbat errezetetan erabiltzen dugu, eta batzuk ekarri izkizuet, nun erabili aldan persila ero nun bintzat, ezin dan falta bintzat. Lehenkoa, saltza berdian. Saltza berdian, bai. Saltza berdian, nahi eta nahi ez,
perresilla behar duen, gure euskal saltzetakoa da, eta beti botatzen diola bai ero bai. Arraia, labean ero eiten dugunean, perresilla normalian, beti olako ospin olio bat, olio erre bat gainetik botatzen badigu, beti nahi eta nahi ez, erabili behar da, baita perresilla gainetik botatzen zaio. Hor, ezberdintasuna, Bilbon eta Bizkaian egiten du baita, arraia labean erreta, eta hemen Gipuzkoan daukate Orio erara, ez? Orio erara izango zen, labean ero txingarretan erre, gero ospina bota gainetik, ero limoia eta ero olio erre bat. Bilbon, Bizkaian, ospina ez dio botatzen. Hore, dagoen batek esan, Bilbon ez da berdina, guk egiten dugu dana berdina, labean ero txingarretan arraia erre, ireki, gatza bota, eta ospina bota berrean botatzen diogu olio bero bat, baratxuriakin eta piperminarekin. Ezberdintasuna da, Orio erara izango zen ospina daramala, eta bestela, Bilbon egiten dagoen labean erretakoak, ez darama ospinik. Nik etxean ospina botatzen dira, ni ez, ospin salean ez. Gure etxean bebai ospin salea gara eta beti botatzen dut. Hementxe, egosketako ura apurtxo bat, gorde dut, holako edalontzi baten, ze horrek gero ingo dau, hau saltza nahiko likidua da, baina, beti eskertzen da apurtxo bat eta hartzia. Kontutan euki, hemen almidoia utzi dola hortan, pastaren almidoi guztia daukagula, eta almidoi hori erabiltzen da, gero batez ere, saltza itxasteko gero pastara. Hor, bere esatu, bere entrukoa dela, guk hemen beti izan dugu, ez? Eta ni eskola nola erakutsi zidaten. Pasta egosi, gero ostu, eta ero olio pixka bota, beraien artean ez itxasteko. Hori, Italian da, sakrilegi, hori ezin da, hori da, pekatu gorena. Inberdana da, esaten dute, hartu pasta egosi, saltzara bota, eta ero bota aldiogu, Patrekin duena, ez? Ur pixka bat, ur horrek almidoia dauka, eta orduan saltza itxatzi egiten da horre. Loditu egiten da. Loditu egiten da, eta itxatzi egiten da pastara. Bestela, olioarekin, eta egia da, egin zazu efroa, egiten mozu olioa botatzen maizu, eta ero tomate saltza bat. Tomate saltza erori egiten da iskinetara. Eta horrela egiten bauzu, tomate saltza batekin gaur egin dugun berdina, hau da, horre egosi ur pixka bat, tomate saltza apikoan sartaian jarri, eta gero sartu pasta bertara, eta ur pixka bat, eta askotan bai pasatzen da, itxatzi egiten da. Neurritxak ez baitxuzue kontrolatzen, pasatzen dana da, pasta lehortu itxen dela. Hau da, pastan kopuru igual geixegi sartzautzazu, eta batien saltza barik geratu zara, bakarrik geratzen da, pasta bustitxa bezala. Orduan, hortan be, lusatu, pastak lusatzeko, egosketako ura oso ondo etortzen da. Ikusten duzu hementxe, zeako saltzatzua daukon? Horre, hemen, jende asko hau ikusiko, jakin gabe, Patre, etortzen da, ikusten du hori eta saltza dure, hor esne gaina bota dio. Hor esne gaina bota dio. Eta hori da jenteak, hasieran karbonera saltza, ekarri zutenean, ikusi zutenean, Italiara lehenengo bisita batean, joango zen sukaldaria den bat, eta ikusiko zuen dezagun zuen. Honi esne gaina bota dio. Eta egia da, hori ematen du, baina karbonara gogoratu daukala bakarrik gazta arrautzak urringoak eta egosketako ura. Ez dauka besterik. Itxura zen hartzen du, esne gaina, holan, krematxu saltza loia. Pasaka geratzen da. Pasako zazu plater sakona baltza. Baltza. Espezifikoki. Urdina ez dizu balio? Venga, urdina bai. Zian, klin, hemen, igual baltza zeusetako erabili dut, eta... gure pintxua gero jango, hau aurkeztuko lehengo. Vale. Jarreko bolako razio lan. Bat. Hau zan lehen esaten nuena pasta ez dala berdina jatea garbi salteatuta, ero horrelako saltza batekin gogoratu daukana gurina, maskarponea, orduan bai, krematxu, sapores eta zoragarri goxo, baina... Ez da berdina. Eta bitu, holan purtsu bat soso dago, ematen duzu, bidau kolorea purtsu bat, orduan, albaka, osto batzuk, gehitxuko zau, eta listo egongo zan. Oso, ondo? Hintxe gure pintxua falta da. Eta pintxua izango zen, hau, ziapearekin bakarrik? Bai, ziapea, ogitxa ziapea eta arrain frigitua. Ez da, ez ebe bihar. Betxolan, hau nahi izan ezkero bebai, olako oliba olio pikante batekin edo, Baukate, hori egia da, juten basa olako jatetxe italiarretara eta osoikoa da, tartzen dizute olako poto bat olioarekin, barruan pipermin batzuk ero sartuta, eta han, gustoko dute beraiek, holan, gero olio bixi bat gainetik botatzea, eta ez bakarri pastari, pizzari berai ere,
bueno, zoragarri geratzen zaie pizzei, olako pikante puntu bat gainetik botatzea olioan. Horre dira. Bitxu hemen urbildu doztia. Igual izango da ideia bat edo botatzeko edo. Ez dakit. Igual bai, aukeran badaukagunez guk horrelako olioa baliatzen marko du. Gainera koloria behemoten dutza, ze bitxu apurtxoa gorritxua da, eta... Bai, hori da, botate dioten piperrautz minaren ondorioz gorritu iten dela. Hori da. Orduan, nik hartuko eta usatitxo hau. Bitxu hau igual, kamaratik kanpo jango honek pintxuak txikixanetako, zuetako haundixa. Bitxu baina bakaia baselako ondo geratu da nor frigitxuta. Vale. Baina, bueno, lehenguak. Eta gaur, eguneko protagonista hau da hau probauko, gure pasta arrain frigituarekin. Bueno, Italian zer ezin da nein eta aipatzen hasi garen hontan, bagizu, beraien dago pekatu batzu badaude, hori gurinatan pasatzea. Beste bada, labanarekin inoz eiz moztu, eta hau, jendeak egiten duela jatetxe italiar batera joten da moduan, esaten dute beraiek. Hori frantzesek egiten dute, Italian sekula ez da egiten nau. Italian platerian bertan nolan, ez? Imarra platerian bertan. Hau, koiararena egia dago, levante geratzen da, baina ez da italiarra, Oso na. Oso fina, ez da. Plater bakarra, padre. Bueno, pintxua eta ontxe aragisa. Bai, Bene. Txina aldera jongo gara, padre. Zako bidaia. Txerri Zaieskia, ganbekin kantoiko erara. Eta hau dena sanguiz batean sartuta. Bene. Bai, a ber... Harinak, etorre gara. Gaurko ez da harina. Egia da, itxaso eta mendian nik sanguiz batean bertan sartuko ditut. Eta, egingo izu dana, nik etxian ekarri doia Txerri Zaieskia, indu dana da, 16 ordu, 63 gradutara. Osondo. Olako gailua etxean ez daukasunentzako, oina salduko izuen nola indezakezuen etxean. Labean egin dezakezulako, berdina. Eta emaitza oso antzekoa da. Orduan... Bate pentsauko da, 16 orduz labia piztu. Ez labian ez, hau etxean 3 ordu. Ez labean 3 ordu behar ditu. Xamurra gehatzeko, bai. Baina, kontatuko izu nola ingo duen errezeta eta erosiko gara lanian. Zaieskia kantoiko saltzarekin igurtzi, aluminio paperarekin bildu eta labean 3 ordu 220-230 gradu bitartean izango dugu. Atera utzi ostutzen eta ezurrak kendu. Gero, gambak ingo ditugu plantxan, zuritu ingo ditugu, eta plantxa berdinean zaieskia markatuko dugu, ogia ere hor markatuko dugu gurin pixkatekin, eta ero montatuko du sanguitza izango dela. Zaieskia, gambak, belarru zaintzuak, saltza kantoizkoa, eta montatu itxi, jan. Orduan esan dakoa, nik etxean induana, utzean enbasatu dut, baina ingo duguna da, etxean ingo duen nuken moduan ero olako espaduzue. Aluminio papera, beti, mesedez, alde brillantearekin, aragia ekutzen, arraia ekutzen. Bestea, brilloik ez daukana, kanpo aldean. Ze beruan sartzen badu zerbait, komenigarria da, beti horrela izatea. Beste atalak zikinak ematen ditu. Oso ondo. Bueno, kantoiko saltzara beliko duzunez, ez dakit hau, errezeta osoa txinakoa da edo bakarrik saltzia? Saltzia bakarrik, saltzia bakarrik, gero bestia da mix bat... Zuri otu jatzu nolan nahasketa bat. Ondo pentsatzen gako. Bueno, kantoizko saltza, azkenean, kantoi da txinako provintzia bat, ez? Eta, bueno, han erabiltzen den saltza bat da, saltza bat gasigosua, eramata itxu soja saltxa, ketxupa, azukria, arroza bebai, sarritan bebai, hartu almidoia botatakako loditzeko, eta, bueno, bada saltza bat asko erabiltzen dena bertako sukaldaritzan. Dauko oso sukaldaritza aberatsa, esan? Pipermina bebai pila bat. Pipermin pila bat, hori buruz esan pikantia dara orduan, ez? Oso. Iap, dasatu nik holan, Bai, noski, mesedez. Bai, oso pikantia da? Niri iruditu zait, ez da, ni probatu dut, eta niri bai iruditu zait, mina dala. Baina pikante polita. Baina gero gozoa badauka, orduan, bueno, ez da hola, baina bai. Bai, gozoa da. Baina, gozoa zezen pikantearekin batez. Pikante. Ba, horan, aipatzeko bitxikeriak kantoien inguruan, da bera, dauka txinako kostarik haundixena, eta bebai oso sukaldaritza aberatsa, ez? Da, txinatik bebai, aragi geixen jatei dauen
provintzia. Bai, Hau da, jate dituzte, antzarrak, atiak, oiaskuak eta lurreko animalixak, baina gero bai itxasokoak, ez? Karramarruak, aingirak, ostrak, eta badauki aberestasun pile bat, gustatzen jake jatien. Nire seme ekik esaten duen moduen dinosauroekin, aita, zer da, orojalea. Hauek orojalea dira, ez? Honei bai, orojalea die. Eta gainera, itzaten dituzte oso janari freskuak. Beraz bai. Eta saltza horrekin, ondo. Bueno, nik ingo izkizuet, gambak, tarra izak gero, jatetxean iten genitu moduan. Hau imaginatu, hau izango zara, beltza dana plantxa izango zen. Jarriko genuke ezer gabe. Oli horik eta ikusi duzu ez daukagula ezer. Jarri, holan banan. Hau eskontzatan iten genduen, pentsa. Burrun, hilarak eta hilarak, gambanak. Gero, olio txorrota eta baina ziko demen jaia. Eta, hoxe, minutu bat alde batetik, beste minutu bat bestetik, buelta, zuritu ingo ditugu, ze hauek gure sanguitza itxua nahi dugu izatea, pentsa, koskain behar badiogu, eta ez, oskol edo ezur guzti horiek jateko dauzkau. Eta zuritzeko apurtxo bat hotzak behitxugu, bai? Bueno, tarraizkak platerrean zuri mairek hartzen dizkizutenean jatetxean, duela minutu batera dira plantxatik utxi gora dira, Arrazoiak otzu. Bueno, ingo du zerbait, erreko gara pixka. Eza ostatzunez, lagunduko ostatzu, esan dut. Bai, gaia esatzut. Zigor, hau zer, askarringo du, jarreko zaitu, neri laguntzen hauek zuritzen, eta ez da izan, baina, utziko digu pixkat. Bai. Labean daukaguna, honeatik hori utziko dugu hor, baina gero, oin kozinatzeko, erabiliko du, hau, gogoratu. Olako gailu bat etxean daukazuna, 3 eta 3 gradutan, 16 orduz izan da, eta saltzarekin ondo igurtzita. Oso ondo. Nik bitartian ingotzu berba mikrowin laben inguruan. Ze mikrowin laba bada etxietan, etxe itxa guztixetan dauen tresna bat, ez? Nik esango nauen, ez dakit, etxietako 180an egongo dala. Holandan nik asmatutako estadistika bat, baina bai, geixenetan, egon hori da. Nik ez dut sekula izan, nire etxian, zen nire itxa zauen apur bat soratuta. Soratuta, ez. Koitxaua. Ez, baina... Bueno, a ver, nik ezautu dut, pila jende. Horrek uinak eta ez jakon bera ibape gustaten. Gero wifi-xa jarri gauen etxien, baina mikroguinana, gero jarri gauen guian, hausixak ginenean, baina txikixan nintzenean, ez daukagun. Bai, jende pila dau, Patri, horren, a ver, nik goratzen ez, hasi ginenean osteleetan orduan kontrakoa. Etxen, 180an ez zeuen mikroin laberik, ni osteleetan hasi nintzen modu, eta esaten zigute, mikroin labea ondo dator, berotzeko, kozinatzeko, baina oraindik batzuk esate dute ez direla oso seguruak, ez dakizer. Orduan, batek galdetu zuten behin da, txikitan da zelan itxen zinunzuk hau kakao edaria? Hani, lapikoan. Lapikoan berotzen zen. Bai, beti moduan, ez? Baina, bueno, jendia, baina batzuk esaten da, umiendako, igual, sua da, zutan jaibiltzia, bueno, ez dauka inungo arazorik. Bueno, batzuk, mikrowin labakin eta esaten daue, ez dala segurua edo, batzuk esaten daue, uin horrek kaltetze itxula janarixak, eta horrean gero janarixak zu jaten baitxuzu, batzuk bai kaltetu alzarela. Hori egia da? Ez. Ez da egia. Honek itxen dauenak, uin horrek, holan errex asaltzeko, itxen dauena da, urak, koipiak eta horren uinak martxan jarri, hau da, dantzan, ibiltzen dira. Euren artean txoke egitea. Hori da, eta horrek sortzen dau berua, eta bueno, janarixa berotze. Baina gero zuk hori jaten dozunean, ez daukatzu gaitxasuna, ez dakit, uin horrek zuk hartzeko. Beraz, inkluso munduko osasun erakundiak esaten dau, nahi beste kozina useikela mikrowin labagin ez jatzula inoiz eze pasauko. Bai, a ver, nik uste dut, horti lasai. Eta bebai... Badau ondiokan jendiak pentsatzen dagoela, ez dala onura garruza, horrein bat teoria daude, esatu da, ateak guinak kanpora ateratzen diela, eta nik hortan, bueno, ez dakit nik etxean badaukat, erabili bakarri berotzeko erabiltzen dut, eta esan dugun, kafesnea berotzeko, eta bi gauza gehiago berotzeko, ez dut normalean erabiltzen, ia dana zuan egiten du, ez? Kozinatu ez du kozinatzen inoiz mikroin labean, ez? Baina, bueno, ez dakit, gaur egon dauden ikerketa guztiekin eta duda txikiren bat egongo bazan, ez ziren salduko, hauek. Ez? Orduan, lehen sartaia kendu indu, baina esan dut, ez? Hemen, gero batera joan behar direnez,
otarrainzka hauek eta, bueno, gamba hauek, eta gure txerri saieskia, baseatik ez dut hemen sartei berdinen ebeliko, ez? Sartei berdinen, gorrituko pixka bat, gero ezurra kenduko izkiogu, eta gero sartai honetan bertan gorrituko du ogia. Orduan, bueno, katxarro bat bakarri zikinduko dugu, mikroin labean ezingo genuke errezeta hau egin, bueno, egin bai. Bai, baina esan txigortuko gisa, ez da kurruskarea da. Eta ez dakit, ez dauka esan izango grazi berdina, ez dakit. Bueno, hor, gorritzen dan bitartean, ez errez, ni jungo naiz, zuritzen gure gamba hauek, gero zuritutan nahi ditugula, eta, jarritzen du berrezetakin. Eta niri, azkenean, utziko estazu? Esan diazu zen nuez, segi, gaia jorratzen, zer dako? Zer? Mikroin laba. Bai. Oin etxean izango duzu, ez, mikroin labea? Nik etxean badauka, gainera ointxe beti etortzen dira, pentsatu dut nik saltza itxustela batera. Lehen akordatzen zara telebistako altzairuak, saltza itxusten batera DVD-ak jartzeko pakete errekin, holan, ointxe etxeak bai, daugen laba, eta mikroin laba gainien. Isa pakian doiaz dana batera, beraz. Lehen mai bat, ero hor, zukaldeko tokirien batera ebili berzen duen, eta oin jada, garbigailua etortzen den, garbigaian dako tokia daukazu moduan, daukazu, labean dako, mikroin laberako, eta auskalo, etorkizun batean agian, airfrierrak ero horrek izango te duen, ero... Pentsau. Eta jatorrixa da, dala, interesgarrixa, ze askok pentsatzen daue, dala, eratorrixa, okinen labetik, edo berrogeita marreko amarkadan zauen gaz labeko hortik, baina ez dator hortik. Aipatu behar nondi, hori esan izan dugu. 30. amarkadan, hori, erresumo batuan, edo Britainiar batzuk asmatu zabien, gero Japonen perfekzionatu zan, eta... Mikroin labea? Bai. Ni beste teoria naukan, hau NASA izan zan. Txokolatiana, ez da. Txokolatiana, hori dator, ni hor dago, espazio, espezierekin sekuzioa badauka, eta, bueno, bai, horaz izien. Patri, denbora joaten nahi zaigu, eta gaur, hau, fundamentos nahi duen. Gorritzen temperatura, ze ostu indugu, ingo duna berotu, gero beruan dagoenean ezurrak errezauk enduko izkiogu, eta gero izango da, hoxe, ogia pixkat hemen txigortu, erakusten badu pixkat, zikinak gatu dala, beste zarrapetzai batean, hor gurin pixkat ekarri dut, igusteko ogiari, eta hori bai, nik moldeko ogia bai ero bai, plantxan ingo dut, eta ero muntatzea, geruzaka, saieskia, gambak, kantoiko saltza, ogia, eta ora. Txot. Bueno. Sako itxura. Azkenean, induguna mamurtu indugu, saltza sartu dugu, ogia txigortzen, eta, boixe, oinarrian, pixkat, gure saieskia. Bai. Bez pikanti egongo da, ez? Bai, egongo da, Patri. Ni iruditu zaizuk esan duzu, netzako ez da... Baina, holan, atzamarretik holan puntatxo bat atara dutelako. Bai, alare lasai, Geixa botako zen dugu, esan bai, gehiago, eta oin, ziur... Eta oin beran usaintxuak, ez? Bai, belarru zaintzuak egia da, eskerrik asko, Patri, behar zeitu nik olmen, aldamenean, ze bestela, eta hemen, lehengunean ingen duena, gustatu zitzaidan, baina gaur albaka ere botako diot. Menda eta albaka. Menda, albaka eta martorri pixkat ere bai. Orduan, honek ere pixkat saltzan indarra, jaitxingo du, espero dut, eta hori bai, esotiko geratuko zaigu, benetan hau. Zapaldu ondo. Eta plater txiki bat atatzen baiazu... Hori bera. Aurkeztuko dugu. Hau kanpora. Nik xerrasko laban bat atarakot. Eta hemen daukazue gure txerri saieskia kantoiko erara gambakin sandwichean. Kurruskua ero bestea? Berdin jat, dan nagusetan jat. Kurruskua zuretzeko. Baina, zatia hundixena, Eskerrek asko. Baina, kurruskoan aldetik ez du, hori zure da. Itxasoa, mendia, baratza... Ze hona? Bitere. Lehen blatera, zoragarria.
bigarrena, zaporez betia, xamurra, bigun, Ontsia, ado ditzegin. Oso ona, oso pikantia, exotikoa, eta bixar, ostegun biralak. Hemen izango gara, Bigarte. Agur.